Health izatez da kudeatzaile pertsonala, osasun kudeatzaile pertsonala, prebentzioan finkatuta. Eta guk saiatzen garena da neurtzen dugu, begiratzen dugu zelan zagozan, eta gero moten dutzugu zelan, zer egin behar duzun, zer bazkalu behar duzun, zer ariketa egin behar duzun, eta ze osasuna zelan eron aldozun. Enpresa fundatu genduan 2013ko azkenengo egunetan, eta hortik ona 5 hilabete honetan hainbat gauza lortu dugu. Alde batetik bai Amerikan eta bai Europan kontratu da sinatuta dekoguz, bai lortu dugu finanziazio ronda bi egitea, eta gure produktua ia amaituta dekogu, abuzturako egongo da gure lehenengo produktu komertziala gure merkaturan. Oso aberatsa, azken finean egitea hau gure adinen bategaz jakinda zelan egiten den negozio baten oso importantea da. Lean startup eredua jarraitzen baduzu, produktu bat ateratzea nahiko erraza izaten da, baina problemak etortzen diran gero hori merkatura zelan plazaratzen duzu. Eta jakiten baduzu hori zelan egiten den, asko errazago izaten da. Gure helburu nagusia aurten 1 milioi bat usuari ukitea izaten da, eta gure helburu nagusia da Estatu Batuetako merkatura heltzea, eta nahiko bide honean joaten gara.